hizkuntzak, euskarak, edozein hizkuntza bezalaxe lurra behar du. Edozein hizkuntza zein bere lurrari lotzen zaio eta gurea euskararen herriari, Euskal Herriari. Duela zenbait aste gure lurra, hizkuntzaren lurra, suak kiskaltzen ikusi genuen. Bihotza uzkurtu zitzaigun euskararen herriko milaka hektarea erreta ikustean. Baina gure hizkuntzak badu egoera makurrak iraultzeko hitzik, auzolana. Horrezegatik, euskalgintzatik txalotu nahi dugu herrigorak abian jarritako dinamika, bai diru ekarpen zuzena eginez, bai eta herritarrei diru ekarpena egiteko eskatuz ere. Oraingoan gure hizkuntzari lotzen zaion lurrak behar gaitu. Eta guk geure hizkuntza lurralde osoan zabaltzea nahi dugunez, badagokigu oraingoan ere erantzukizunez jokatzea. Horrezegatik, euskararekiko dugun konpromiso hori lurrarekiko konpromiso bilakatu nahi dugu. Horrezegatik, bat egiten dugu herrigorak abian jarritako dinamikarekin eta herritarriei dei egiten diegu euskararen lurraren aldeko ekarpenak egin ditzaten. 15.000 hektarea inguru herria zaizkigu Nafarroan. Sua itzaltzeko eta sua itzalita aurrera egiteko piztu da herria. Horren adibide da herrigorak abiatu duen ekimena. Uztailaren 15era arte diru ekarpenak jasotzen ari dira lurra bestela kudeatuko duten proiektuak sustatzeko. Halako neurriko suterik errepika ez dadin. Lurra, sua, ura, herria. Hori da kanpainari eman zaio leloa. Gu ere bagara herria, baina beste hainbat herritarrek ez bezala badugu mikrofonoei hitz egiteko aukera. Aukera hori erantzukizuna ere badela ulertuta, kultura eta kirol arloko hainbat lagunek bat egin dugu herrigoraren kanpainarekin. Badakigu suteen aurkako behin betiko konponbidea ez dela etorriko norbanakoen borondatez egindako ekarpenen bidez. Baina herritarrek pauso sendoak ematea eta proiektu eredugarriak martxan jartzea izango da berme eraginkorrena. Erakundeek erantzukizunez jokatzeko eta beharrezko diren neurriak hartzeko. Horregatik, dei egiten diegu herritarrei zein era guztietako talde, elkarte eta enpresei haien alea jar dezaten. Nork bere aukeren neurria. Ekarpen handiak, ertainak eta txikiak denak dira baliotsuak.